Goienako harrera gela. Goienako platoa. Errealizazio gela. Kafe gela. Podcast gela. Arrasateko talora lizentziaduna kalean Goienak duen eraikina barrutik ezagutzeko aukera aprobetxatu du Goienak 25. urteurrena dela eta horregatik ikus-entzunezko berezi bat prestatu dugu bertan, ezta, Mireia? Hori da, pixkate jendeak ezautu deixen, ezta? Goiena zer dan barrutik, pentsatu duguna da, pixkat kanpora begira goiena.comen egongo dan ikus-entzunezko bat izango da, eta jentiak betiko aukera bertara etorri eta bizita egiteko bertan bebai, Baina, pixkate nahi bada aurretik jakitzea zer dan Goiena, aukera dago bebai bideo horren bitxartez Goiena ezagutzeko eta zer egiten dugun Goiena jakitzeko. Izan ere, ikus-entzunezko hau badago, ezta, 25. urteurreneko ospakizunaren baitan, hainbat ekimen, hainbat gauza antolatu ditu Goienak urteurren berezi honetan. Hori da. Bai, azkenian, eduki mailan landu ditugu euskarri desberdinetarako gai desberdinak, pixkat 25. urteurrena honi, zentzu bat emoteko, ezta, bai erabaki ginuan, hasiera lehenengo bileretan eta ze izango litzaken gure mezua, edo ze izango zan Goienako baina zetarako, Eta hor garbi geratu zen, langile guztiekin einako bileretan eta garbi geratu zen, eskerrik asko esateko da azkenean, Eskerrak emotia nahi dotzagula, 25 urte honetan, gure lagunak izan dienak, Ibilbide honen guztian, bai kolaboratzaile, kontsumitzaile, Goienakide, bezero komertzial, pixkat, gure orbita inguruan ibili dien danei eskerrak emoteko erabilieko ginukela, ezta? Eta horrekin, telebistan adibidez inditzugu programa berezixak, ito desberdinak hartuaz, telebistaren sorrera, Goien aldizkarian sorrera, ito desberdinak hartuta inditzugu programa berezixak, bertan, protagonista izan diene horrekin, Goiena eusen denpora lerroa jarri du, lehenengo Goiena konstituzio sortu zanien, ezta? Lehenengo sinaduretan zegoan jentiakin, argazki bitxarte zein jo, olako 25 urteko ibilbide kronograma bat, bai? Eta, gero Goiena aldizkaria, ingo duguna da, ekitaldia, ian abenduaren batean ingo dugu, ekitaldi handixa, pixkate ospakizuna, ero eskarrik asko hori borobil amaitzeko, bai, bertan batzian edo dugu, aldala gurekin, gure inguruan ibili den jente kopuru handi bat, bertan nahi dugu batzia, eta hor ingo duguna da, Goiena zenbaki berezi bat, etara, 54 horri izango dituana, eta baitxabe jasoko da bela 25 urte honetan, Goienak izan dituan ito desberdinak eta aurpegi desberdinak ekartzea. Baitxabe, puntua aldizkaria, abenduan batian kaleratuko dugu egutegiakin, azkenengo urtetan bagabiz dinamika hori eitzen, eta izango da, abendua batetik aurrera, etxietan Goienak diena jasoko da bena, 2026ko egutegi gaitegi berezi batekin, ez dutela komentoko, jasotzen danian, ezta, ikusiko da, zein dan gaitegi eta gero izango zen, eguna bera, abenduan batian, batzian eiron, sorpresas beteriko ekitaldi bat izango da, eta lehen esan dugu moduan, gure 25. urteurrena batuko da ben mezua izango da eskerrik asko. Eta horri bueltaka ontxe gabiz, azkenengo pare bat aste faltaria bakarrik, eta hor gabiz gonbidapenekin, gora eta behira, eta pixkat, azkenengo retokiak eitzen. Hortaz aparte, espot bat etara dugu espota, 25 urte honen, argumentuan ero ondo agertzen dana 25 urte honek ze izan dien gurekin ibili dien guztien dako, gure Goiena proiektuan parte hartu da ben kontsumitzaile, eta pixkate Goiena, eta orokorra eta debagenetik kanpo bebai, ze kolaboratzaile asko baduzko debagenetik kanpo, Hor da, hau espota bera emongo da, abenduaren batian bertan emongo da, baina gero hortik aurrera ikusgai edukiko dugu Goienako edabideetan, sarietan, eta bai. Osondo, hasieran esan duguna, Goienako ateak irekita daude, herritarrentzat, bisitatu nahi gaituenentzat, eta mendik horixe gonbidapena. Hori da, bai, goiena.com webgunean badago atal bat, nun bizita gaitzazu jartzen da bena, eta bertatik jarri alda harremanetan,
telefonotik deitxuta beharri aldarremanetan, lagunen bat, kuadriako familiako baldin maukazu goienan bertan esan dabe bai, baina, prebio bat, lehen esan dugu moduan, prebio bat beste bideo honekin, izaleike lehenengo biztara zu emoteko bideoa bera ikustiana, goiena.comen, eta gero bertara etortzia, eta bertan bizitia etxe, hori da. Gozatu, ikusen zuen esko honetaz. Kaixo, sartu, ongi etorri Goienara. Ateak zabal-zabalik ditugu. Goienak 25 urte bete ditu, eta guretako placer bat da zurekin bideo egitea. Noiz baita egon zara telebista plato batian? Etorri ze, hemen Goiena telebistako bihotza daukagu. Oiane, bizitan etorri die. Kaixo, ongi etorri. Amentxe azten dugu telebistako bizita, izan amentxe gela honetan azten gare ekoizpenarekin. Momentu honetan, lankideak eguneko albistegia ekoizten dabitz, eta beste hainbat lankidea kanpoan grabatu ere egin behar dugulako, ezta? Eta gauza batzu kanpoan grabatzen ditugu, baina badaukagu hemen plato bat. Amentxe daukagu Goiena telebistako platua. Eta ontxe momentu honetan, harira saioa grabatzera goaz, eta plato hau prestatzen ari gara. Baina plato honetan, hainbat saioa ekoizten ditugu, izan Armaiati, Galdegazte, Danbakast, eta ikusten dituzuen kamera eta mikrofono guzti hauek kontrolatzeko, errealizazio gela daukagu. Errealizazio gela horretatik kontrolatzen dugu platoko ekipoak. Izan soinua, izan kamerak, eta bertatik egiten dugu errealizazio guztia eta saioa prestuzten dugu emisiorako. Eta izan emisioa arduratzen den ordenagailua, azkenengo ordenagailu hau dugu. Ordenagailu horri izaten diogu, zein saio eta zein momentutan ekoiztu nahi dugun. Torri, amentxe daukagu Iban, zeu jarraituko duzu bizitarekin? Gozen, torri. Goiena kooperatiba da, irabazi asmorik gabeko kooperatiba, eta 3 bazkide motakin. Batetik lan bazkideak, 53 langile, baina batzuk gehienak langileak, beste bat Euskal Elkarteak eta beste bat udaletxeak. Horrekin osatzen da kooperatibaren kudeaketa publiko soziala. Eta profesionalek egiten debena da informazio independentia emon, debagoina guztiari zuzendutakoa eta alik eta jende gehien gana heltzeko. Gozen bigarren solairua. Bigarren solairuan, bilera gela, podcast gunea eta baitxabe administrazioa. Leire, jarraitzuko zuzuk bizitakin mesedez? Hemen daukegu administrazioa, honek dien nire lankideak, eta hemen eruten dugu informatika kontua, kontabilidadia, nominak, holako gauzakoak itzue. Eta, pasilloan aurrera jarraitzen dugu ikusiko bilera gelak, torre. Hemen albuetara begiratzen zuen ikusiko zuen beteta dauzela, beti dauz, tope gabizelako. Eta da, Igone, bat baratuko arduraduna, eta dabil tope, ostiraleko gea eta puntuaren banaketa prestatzen. Hori da. Torre. Eta, nik uste dut enpresa honetan moruan langileen txokori gogokuena edo sukaldia da, kafe gela, bertan hartzen dut artetxua kafe hartzeko eta deskantzetako, hemen daukezu, Eta, hemen dau Peru, hau da podcast gelako arduraduna, azalduko zu podcast gelia? Claro, ninaz podcast gelako arduraduna, eta bertako grabaketetan egoten da teknikarisa. Podcast gela da Goienako leku berrizena, eta bertan hainbat proiektu itzen ditugu. Podcast gela sortu zen batez be komunitatea hitza emuteko, eta gaur egun hainbat podcast ditugu aktibo komunitateanak, ez? Gero, horrez gain be, Goienak bere saioak be ekoizten ditu, eta ontxe azkena zona izango zen, eta uste gainera Jokin dauela azkeneko saioa prestatzen behatuko. Kaixo, Jokin? Hemen dauko Jokin, azkeneko saioko gidoia prestatzen, eta azkeneko ikutuak emuten. Eta gainera, hor dator Xabi, grabaketa batetik. Zeran, ondo? Ondo, grabaketa batetik gatoz, material guztia deskargatzera noia, egon sari inoiz Goienako redakzioan, etorri neurekin. Imaginetan zauen alako redakzio bat, hemen batzen gara kasetarixak, teknikarixak eta diseinu eta publizidade taldeko lankidiak. Egiz esan, lanez lepo nabil, baina Monikak emungo dutzue azalpenak hobeto. Monika, badokutzu pare bat minutu? Hoxe da, Goienaren erredakzioa.
Hemen prestatzen ditugu gure produktu nausixak, zuen etxetan ostiralero jasotzen dituzuen Goiena aldizkarixa eta Goiena kidiendako puntua aldizkarixa. Goiena.eus webgunia berabe, hemendik redakziotik elikatzen dugu, eta ikusentzunezkoen eta telebistaren kasuan, hementxe redakzioan idazten dituzte albiztiak, reportajiak eta bestelakoak kazetarixek, gero teknikuei emon eta eurak irudiz janzteko eta ikusentzunezko pieza sortzeko. Eta hori dana itxeko ikusten dozu, bagarela hemen lankide pilatxo bat, teknikuak, kazetarixak, komertzialak eta diseinu taldeko kidiak kontuan hartuta, izango ga, 35 bat laguneko taldia, hemen, 3. solairuko erredakzio honetan. Eta tira, ikusi dozue gure erredakzioa bebai, eta badakizue, atiak parez zabalik dauzkagula beti zuendako.